Kabisa eta Castron irregulartasun urbanistiko batzuen aferan dagoen enpresa bateko nagusiek berberak direla. Orduan konturatu gara Kabisako jabeek, Kabisa da Kukutza gaztetxeko eraikinaren jabea, epaitegitan ezagunak direla. Kukutza 3 gaztetxea bota nahi dutenak hoiek dira. Kukutza gaztetxea bota nahi duen jendea tratu zikinetan dabil beste leku batzutan. Eta gure galdera da, zergatik Azkuna jaunak hain sutsuki defendatzen ditu, zergatik hain modu sutsuan defendatzen ditu ustezko delinkuente hauen interesak, eta gure galdera da, ez gertatuko ote da Kukutzarekin gauza berdina, ez ze gauza ilun egon daitezke Kukutzaren auziaren atxetik. Bueno, aste honetan jakindu duguna bide ezberdinetatik da maiatzaren 17an ateratako autoa Ertzaintzaren esku dagoela, eta horrek esan nahi du edozein momentuan etor daitezkeela hau ustera, ez? Eta horrek legitimatzen du hartu dugun jarrera, gaztetxeak edo asanblada edo kolektiboek erabaki dute hemen erresistentzia aktiboa egitea, era bortitzan, baina bidea ez dagolako itxirik, ez bide administratiboa, ez bide penala. Oraindik zigor arloan ematen den prozedura zabalik dago, lehengo etapetan dago, eta geratzen da bidea, geratzen dira elegitea, geratzen da auzitegi probintzialaren erabakia. Orduan, horrek ematen digu zilegitasunak guk uste hemen jarraitzeko eta borrokatzen jarraitzeko. Gaztetxea modu aktibo, baikor eta eraikitzailean defendatuko dugu. Adibidez, gure agenda kulturala biderkatuz. Aipatu ditugun aktibidadez gain, gaur bertan Zea Maiz musika taldearen kontzertua izango dugu. Eta hurrengo egunetan, Anje Dualde eta Pirritx eta Porrotxek gaztetxearen defentsa indartuko dute. Gaztetxea gure indar eta lagun guztiekin defendatuko dugu. Kukutza beti egon da edonorekin hitz egiteko prest. Baita gatazka honi irtenbidea bilatzeko. Baina espekulatzaileen interesek egoera honetara bultzatu gaituzte. Eutsiko diogu. Gora Errekalde! Kukutzatik ez dira pasako!